gu hasi ginen, betidanik lehen esan ditu bezala, rebisatzen nahi gea modeloa. Hasi ginen, oain dala urte bete, pixkat, hori berpentsatzen eta lantzen eta hori buelta batzuk ematen. berpentsatzen, lantzen eta bar. Baina gauz bat esan behar dizut. Mondragon izangoa, kooperatibak, ez kooperatibistak nahi dutena izatea. Hau da, mundue abiadura haundin dijo, hori ala da. Azkeneko urte hauetan, azken baten krisi mundiala hor daolata, guk argi eta garbi ikusten dugu, gauz batzuk sendotu inbarko deula. Esate baterako, finantza mundua sendotu inbarko deu, hori alde batetik, sendotu inbarko deu zenbait sektoretan geure kompetitibidadea, eta hori izango da, internazionalizazioa, aurrea amatea, zatu ja mundu globalizauta baten gare, baino ez deu inoiz utziko, gu geuk esaten deun barneratuta daukeun baloreak. Zatu uste dugu, aurrea amateko esate baterako gaur egun mai gainen daukeun arazori, geure ikuspuntutik horrei erantzun sozial on bat emango deu, eta urtebete barru, pensatzen dut, itzeingo dula, aukera aukikola itzeiteko, eta ziur naiz, kapazitatea aukiko deula, arazo honei erantzun on bat emateko. Arlo personalean oso personala da. Ni sufritzen nahi naiz, baina hori ez da importantena. Importantena da gaur egun langabe daren pertsona horiek, 1.800 pertsonak langabe darenak, 1.800 pertsona horiei lana eman behar diu bai ero bai, eta sufritzen haituko neok hori lortu arte.